Klarronen funtzio berriak hauek dira. Hasierako orrialdean, egitekoak edo para revisar botoi berri bat agertu da. Hemen klik eginda, zuzenean pendiente ditudan lanak bistara batean ikusi ahal izango ditut. Gainera hemendik ere birpasatu edo zuzendutako bezalak markatu ahal ditut. Beste funtzio berri bat, 3 puntutxeetan aurkituko dugu. Copiar enlace de invitación. Zuzenean ikaslea gonbidatzeko, momentu honetan esteka baten bidez egin ahal dut. Hau izango da formularioan itsatsi beharko duzue URL-a. Hau kopiatu eta atasaren formularioan sartu. Klarrunen bertan sartzen bazarete, hemen ezarpen botoian esteka hori ere lortuko duzue. Hemen ikusten baduzue orokorraren atalean códigos de invitación agertzen dira eta hemen gonbidapen esteka. Hau kopiatzen badugu gauza bera da. Azkenik, gogoratzen baduzue, azken hilabeteetan Google Meet eta Klarrun uztartu egin dira. Hemendik aurrera, bideobilerak Klarrunetik zuzenean egin ahal ditugu. Esteka hau aktibatzeko ezarpenetan sartu behar zarete eta botoi honetan, Meet atalean, botoi honetan ikasleei aktibatzen diegu, bale? Ikasleen eskura jartzeko. Batzuk ez dute gomendatzen denbora osoan aktibatuta izatea, ikasleen arteko bideobilerak ez baimena ez izateko, bale? Haien artean egiteko. Gomendio hori zuen arabera izango da, bale? Agian zuek baimendu nahi duzue, baina bueno, batzuk gomendatzen dute bideobilera bat egin baino lehen hau kenduta egotea. Zuek sartuko zinatekete helbide honetan kopiatuta eta beste pestaina zabalduta, bale, bideobileran, eta sartuta zaudetenean guztiz, bale, hau da, sartzen zaretenean ja hemen emanda guztiz, ikasleak gero sartzen joango dira hau klikatu ondoren. Gero, saioa amaitzen denean, gomendatzen da hau kentzea berriro eta ere kodea aldatzea. Dena den, gomendio hau zuen arabera kudeatu.